aldaketa nabaritu dela adibidez kudeaketa ekonomikoan. Egin dugu kudeaketa ekonomiko on bat. Nun behar bada datu on asko dauden, baina adierazgarriena izan daiteke garai batetan aberatsak gineneko zorra ura 1978an kitatu dugun eta hori pues da egin delako oso kudeaketa ona zurra izango nukenik. Bigarrenik ere, nik uste, badagoela adibidez etxebizitza politikan, egin ditugun aurrera pausuak, momentu honetan, ia 400 pertsona bizi dira guk, zahar berritu ditugun udal etxeetan. Ez dakit, oraintxe bertan, bi ordenantza, bi udal araudi berri onartu ditugu, euskarakoa eta parte hartzearena. Fin, badira nik esango nuke gauzaz asko eta asko, ez dakit arlo-sarlo ikusi beharko genuke, baina adibidez badira hiru aspektu nun Iruña kokatu dugun estaduko abanguardian. Eta hiru aspektu horiek dira memoria historikoa, berdintasuna eta transizio energetikoa. Benetan pensatzen dut eguneroko bizitzan ere nabaritu egiten dela. Orain instituzioa ez da, azkenean, ez dakit, zerbait aparte gaztelu bat, elite baten kokalekua, baizik eta pesatzen dut gero eta gehiago, perzibitu egiten dela, hiritarren luzapen naturala, zerbait permeablea, biltzen gara auzoko jendearekin, foro edo auzo eztabaidagunetan, hemen sartu egiten dira baita ere kolektiboak eta sartu egiten dira baita ere elkarteak eta asoziazioak haien planteamenduak egitera. Pentsatzen dut mantendu dugula, esan genuen bezala, ba hiritarrekin hasiera batetan ezarri genituen kontaktu horiek. Lehen esan dut hiru gauzatan oso ez dakit de puntan kokatu garela, berdintasunean, memoria historikoan eta trantsizio energetikoan, baina inork ez luke esango dena egin denik edo gehiena egin denik. Falta da lan gehiena, berdintasunean adibidez, pesatzen dut, hildo ona hartu dugula, ez, emakumeen kolektiboekin eta lanean hasi gara, baina oraintxe bertan, orain dela oso gutxi, ireki dugu emakumeen etxea. Ez da, beraz, pesatzen dut, ibilbide osoa dagoela oraindik egiteko, hobekuntza hildo oso onak ditugula ia aspektu guztietan, azken finean, 4 urte hauetan egin izan duguna izan da, zimendu onak jarri, eta orain, zimendu horien gainean eraiki behar dugu aldaketaren Iruña. Markatuko nuke lehenengo bi urteak. Nik uste lehenengo erdi alde osoa izan zela oso positiboa, aurrera pausu oso handiak eman ziren. Pentsatzen dut gainera, lan handia egin behartzen ez akordioetara iristeko, behin lortuta 4 partiduen artean transversalitatea bermatua zegoela eta lehenengo bi urteetan oso ongi funtzionatu zuen. Gero bigarren momentu batetan, egia da, Armando Cuencak eta Edurne Ginok eman zuten prentxaurreko famatu gura eman eta gero ireki zen krisi bat, gobernu krisi bat, eta gobernu krisi horretatik ezin izan genuen behar bezala atera. Azkenean gobernuaren, ez gobernuaren austura baizik eta zinegotzitza delegatuetatik eta pues, kendu nituen, gobernuaren barruan sartzeko edo barruan mantentzeko gonbidatu nituen ez zuten nahi izan. Eta orduan ireki zen beste fase bat. Nun, egia da, gobernuak funtzionatzen jarraitu zuen, Euskal Herria Bildu eta Geroa Bairekin, nun Edurne Eginorekin, batez ere nahiko erraz izan den akordioetara iristea, baina nun, pentsatzen dut, Aranzadi ez den berriro kokatu eta legealdia horrela amaitu da, nik uste behar bezala birkokatu gabe. Nik lehenengo eta behin esan nahiko nuke, nik ja, oraindik ez da kanpaina hasi, baina entzun izan diedela gainerako bozeramaileei aldaketaren gobernua eta aldaketa maiuskulekin mantentzea oso importantea dela. Eta hori ongi dago. Guztiak, 4 partiduetatik eta konstienteak gara
Ba hori, ba berri horrepikatuz gero, aldaketaren gobernua lauko edo lauen artean bultzatu beharko genukela. Hori batetik, pentsatzen dut, argi eta garbi. Gero, egia da ere, eta hori da, bigarren mezua, zu galdetzen didazu, ia zer espero dudan, hombre, nik espero dudan izango da, jendeak ikusiko duela Euskal Herria Bildu ez dela bakarrik izan gobernuaren ardatza, gobernuaren bizkarrezurra, baizik eta momentu guztietan, hasiera-hasieratik eta bukaerara arte, apostua egin duela aldaketaren alde. Hasieratik hartu genuen protagonismo hori, hasieratik lehenengo momentutik hartu genituen zinegotzitza delegatuak, eta mantendu gara barruan bukaerara arte. Askotan presio ikaragarria mantentzen edo jasaten, ze azken finean mutur guztietatik tiraka egiten ziguten, da mantendu gara hor, eta batez ere hartu ditugu lau zinegotziek hartu dituzten erantzukizunak gobernuaren barruan eta udalaren barruan izan dira erraldoiak. Gobernu Transpar Gardenaren aspektu guztia, ba pentsatzen dut argi ikusten dela zein izan dela momentu guztietan, zein izan den gobernuaren bizkarrezurra, eta hori izan da Euskal Herria Bildu. Eta pentsatzen dut jendeak baloratuko duela. UPN ikusi dudala oso desorientatuta, nabaritu egiten da, ez dutela ohitura hori, oposizio egiteko ohituerarik, eta mantendu dira momentu gehienetan mantendu dira gauza periferikoetan. Hasi ginen jantziekin, alkatea ez doala mezara, prozesioak, udaletxeko dekorazioa eta bar horrekin deklarazioak horrekin galdu dugu denbora pilo bat, ez? Ikurriña txupinazoaren egunean jarri eta horrekin bazirudien bazutela gasolina beste urte oso baterako, ez? Ez zeukatelako benetan funtsa edo ez dakit edo mamitsuak ziren gaiak faltan somatzen zituztelako. Salbuespen batekin, eta oso tristea da. Eta salbuespen hori da Euskara. Euskara bai hartu dutela arma politiko gizan, eta erabili dute palanka bezala gobernuaren kontra egiteko. Eta hori benetan mingarria iruditzen zait. Ematen duelako, oraindik ez dutela ulertu, Iruña dela bi hizkuntza dituen hiria, eta beti izan dela horra, eta beti izango da, eta Iruñak bi hizkuntza ditu, eta biak dira importanteak, eta hori ez dute ulertu. Eta Euskara hitza entzun duten bakoitzan kontra egin dute. Eta penagarriena da, martxa horretan beti izan dutela lagun bat, eta hori da PSN. Ez nik uste, PSN-ek denbora guztian, aurrekoan Enrique Maia esaten zuen, eta guztiz ados nago, UPN-ek eta PSN-ek bozkatu dutela elkarrekin, bozkatu beharreko 95% batetan. Eta hori da ikaragarria. Hori da ikaragarria. Eta benetan, pentsatzen dut, PSN-eren eskuetan eonezkero, urrengo alkatetza izango zela Enrique Maiarentzat. Eta hori, ezkerreko ikuspuntu batetik da izugarria. Ni badago gauza bat ez dio dana barkatzen PSN-eri, ez? Eta da, beti egiten dituztela ezkerreko kanpainak, ezkerreko botuak biltzeko, baina gero gobernatzeko momentuan beti eskuinarekin. Hori da barka ezina.